Gurean Katalunia izpide bada, pentsa Katalunian bertan, egia esan ez da beste konturik. Iraila erabakigarria izango da, diada eta konsulta legea bertan egokitzen dira eta. Elizun Zunegi, egia esan, horko alderdien ejekutibetan, gai horiek egongo dira batez ere mahai gainean. Bai, uda osteko oporren ondoren gaur Kataluniako alderdi politikoen exekutibak bildu dituzte, Konvergentzia y Uniok Espainiako gobernuari eskatu dio Kataluniako parlamentua errespetatzeko eta Josep Rull alderdiko koordinatzaile nagusiak esan du azaroren 9 kontsultaren inguruko erabakiak Katalunian hartuko direla. Alderdi sozialistak ere bildu du exekutiba, Mikel Iceta lehen idazkariak esan du, Kataluniako gobernua ez dagoela momentuak beharko luke mailan eta hauteskundeak aurreratzeko bidean doala. Dudarik gabe iraile hau oso erabakigarria izango da hemen Katalunian eta segurazko horregatik gaur arratsaldean Artur Mas presidenteak bilera batera deitu ditu Generalitateko kontseilerrak eta goi-karguak datorren kurtso politikoko nondik norakoak azaltzeko. Egutegia oso hitzordu garrantzitsuekin dago irail hau hemen Katalunian eta aipatzekoak dira irailaren 16, 17 eta 18 politika orokorraren eztabaida egingo dela parlamentuan, 19 beste osoko bilkura garrantzitsu bat egingo da, kontsulta legea onartuko dute eta egun horretan segura asko Artur Masek kontsulta deitzeko dekretua sinatuko du. Hortik aurrera zer gertatuko den inork gutxi daki hemen Katalunian.